Si quieres comer diferente, con ingredientes de calidad, Restaurante La Corbata. Menús del día con una amplia variedad de platos y fin de semana. Comidas y cenas para grupos, menús especiales. Desde 2014, platos elaborados con ingredientes de calidad. Estamos abiertos los 7 días de la semana. En Unquera, Fomellida, Gornazo, Saldaña, Castañeda, Eras y Villamuriel. Más información en www.restaurantelacorbata.com. Este es Pablo, financiero de Adamo. Pablo este verano va con Francia, Argentina, Alemania, Turquía, USA. Con España no, Pablo va contra España. Porque si este verano gana España, Adamo da un año de fibra gratis a sus clientes. Y Pablo no quiere pensar en eso. Llama gratis al 1600 y cámbiate a Adamo. Que igual paga Pablo. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña, de compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos, de subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano tenemos eventos únicos. El deporte con mayúsculas está en Cantabria. A veces el mejor regalo es un recuerdo por vivir. Regala Cabárceno. Entradas sin fecha para escapar, descubrir y compartir algo único. Descúbrelo ya en parquedecabárceno.com. Cabárceno apetece. Celebras un nuevo espacio de ocio en Torrelavega, en la calle La Saga Larreta número 21. Ya vais a ver qué instalaciones más espectaculares aquí en Torrelavega. Ya podéis hacer vuestras reservas en la página web celebra.es. Es una instalación que te da muchísimas facilidades, desde cocina, esta zona de barra y mirar qué zona de comedor más espectacular. Hasta 30 comensales aquí para celebrar cualquier fiesta de cumpleaños, cualquier celebración de adultos con niños. Ya sabéis qué comodidades tiene esta instalación, porque no hay nada mejor que venir a un espacio preparado para la ocasión y sorprender a todos tus invitados. Y mirar esta espectacular zona de adultos para que los mayores también disfrutéis mientras los pequeños se lo están pasando bomba. Hacer vuestra reserva en la página web celebra.es y no os quedéis sin fecha. Si tienes un piso en propiedad y más de 70 años, con la renta vitalicia te dan un dinero extra sin moverte de tu casa. Llama gratis al 91-197-1700. Kilometro orduko haize boladak izango dira ipar mendebaldetik. Beraz, haizea traineruei lehenengo eta hirugarren luzeetan txarto joko die, haien kontra joko die, eta bigarren eta laugarren luzeetan haien alde. Hor ikusten dugu 25 graduko temperatura, olatu txikiak, eta hori izango da haien kontra duten eguraldia. Ikusten dugunez, nahiko jende hor plentxiako hondartzan, eguzkiaz gozatzen. Eta dena prest ikurrin hau 37. plentziako ikurrin hau hasteko. Goratzen dugu, lehenengo txanda horretan, lehenengo kaletik Orillo aterako da, bigarren kaletik Kaiku, hirugarren kaletik Ibaika eta laugarrenetik Arkote. Lehenengo kaletik bandera zuria hori irtengo da,
Hor ikusten ditugu ere traineruak berotzen, gitzi geratzen data estropada hasteko. Hor ikusten ditugu kale guztiak, bandera txuridun kalea lehenengo kaldea izango da, bigarrena bandera gorriduna, bandera berdea hirugarrena eta azkenengoa laugarrena bandera horia. Beno, eta lehenengo protagonistak ditugu gurekin, Erik Monasterio, Arkote arraun taldekoa. Arrastion, Erik. Kaixo, arrastion. Beno, lehenik eta behin zelan zauz? Ondo, hemen gauzea goiz luzea izan da, dana prestatzen. Baina, bueno, badago ja dana prest, badirudi, eta da aurrera. Beno, nola ikusten duzu taldea gaurko estropadarako? Bueno, ja iragerri dugu bezala egun hauetan zehar, aurtengo taldea berria da, gaztez osatuta dago, proiektu berria da, utxetik hasi gara eta gainera oso berandu. Orduan, bueno, nik uste dut estropada hobetuz joango garela, espero gaurkoan etxean ere beste aurrera pauso bat ematea, daia lortzen dugun purka-purka arerioen gana, guretariako tandako arerioen gana gerturatzea. Beno, etxeko estropada beti da berezia, ezta? Bai, oso berezia, eta azkenean danontzako, ez? Bai, kanpoan gaudenontzako, baina bai batez ere arraunlarientzako, ez? Azkenean etxean arraun egitea oso berezia da, gertukoak dauz, lagunak dauz, familiakoak, orduen bai, momentu polita da. Eta zeba, nondik etortzen da proiektu berriaren ideia edo beharra? Beharra izan da batez ere, bai, guk ikusten gero ja pasaden urtean adineko arraunari asko egon ziren, gero aita izan ziren beste batzuk ere, gazteak zirenak eta udako bizitza ezagutu ez zuten batzuk ere, orduan elkartu ziren faktore ezberdinak, batzuk utzi nahi, beste batzuk utzi behar, eta errealitate horrekin aurre egin behar izan genion egoerari. Sorterik onena gaurko, Erik, noski, eta ea zer egiten duen Arkotek oraingo txanda honetan eta estropadan zehar. Bale, mi esker zuri. Mi esker. Hor Arkoteren hitzak, Erik Monasterioren hitzak, eta dana prest Plentziako 37 garren ikurriña hau az dadin. Horre ikusten zuten ditugu epaien ordenak, popa, proa, aurrera, atzera, nola jarri behar den trainer bakoitza. Hor ikusten ditugu dana prest, patroiak estatxei hartuta. Hor ikusten ditugu ja bakoitza bere kalean, Orillo lehenengo kaletik, Kaiku bigarren kaletik, Ibaika hirugarren kaletik eta Arkote etxeko trainerua laugarren kaletik. Gogoratu dezakegu adinberri bandera izan zala azkenengoa nola geratu zen, lehenengo Deusto geratu zen, azkenengo jardunaldian, bigarren jardunaldi honetan, Zarautz bigarren, hirugarren Zumaia, bandera txuria, Kontuzadi, Erne Laister izango da irteera, Arrastiko laurak direnean, eta ordoa lehenengo txanda, Plentziako 37 garren ikurriña honen lehenengo txanda abian da, Orio lehenengo kaletik, Kaiku bigarrenetik, Ibaika hirugarrenetik, eta laugarrenetik Arkote bai irteera ona izan da, balio du irteera, beraz abian da lehenengo txanda eta beraz abian da estropada. Ordoaz lehenengo paladak emoten. Hor ikusten dugu Kaiku badirudi buruan dela, txandako buruan momentuz. Pizka bat hor ditugu lehenengo arraunlariak gaurko. Lehenengo arraunlariak, patroia gaurko, Orio patroia hor ikusten dugu. Oriak, Agilutzoak, Erik
Herreras patroi lanetan Jon Barranco eta Unax Uranga hor poparian, urrengoak Iñaki Sagarna eta Unax Uralde bigarrenetan, Julen Izagirre eta Martin González hor 8 eta 9 garren tostetan, Beñatez Naola 6 garrenean eta Julen Urreta Bizkaia 7 garrenean, gorago edo proarago esan dezakegu Matxin Agirrezabala eta Jon Mujika, hor kobretan Jon Aspiroz eta Xanet Irazu, eta proan Odei González eko eta entrenatzailea Angel Mari Larrañaga. Hori esek dira gaur agilintzuentzat arraun egingo duten mutilak, hor lehenengo txandan, lehenengo kaletik. Hor ikusten ditugu trainero guztiak, hor etxekoak, Kaikuren arraunlariak. Hor ditugu, patroi lanetan Agustin Peña ibiliko da, poparian Daniel García eta Diego Muro, Manuel Crespo eta Jagoba González hor bigarren tostetan, Pello Olivan eta Hugo Fernández 8 eta 9 tostetan, Zumbeltz Pérez eta Efren Sánchez 6 eta 7 Miguel Piñeiro eta David Núñez 4 eta 5 kobretan Alan Aedo eta Jon Intxaurieta, eta proan Xavier San Juan, entrenatzailea Mikel Aroztegi. Hori da, hauek dira Bizkaitxarrarentzat arraun egingo duten mutiak gaurkoan bigarren kaletik txanda, lehenengo txanda honen bigarren kaletik. Ibaikaren kasuan Ander Rekondo dabil patroi lanetan, poparian Iraitz Lamana eta Adur Ferradas, bigarren tostetan Lier Saiz eta Martin Itoiz, 8 eta 9 tostetan Alejandro Fariñas eta Oier Gaiastegi, 6 Oier Ayerdi, 7 Aratz Bergara, Irutzuna Aristi eta Antonio Martínez 4 eta 5 kobretan Ekaitz Otegi eta Edgar Leal, eta proan Jordi Triadu, Dimitriu Daniel da entrenatzailea, Gipuzkoarren entrenatzailea, eta 3. kaletik doaz, lehen txanda honeko 3. kaletik, eta etxekoak hor ditugu, goratzen dugu Erik Monasterioren hitzak, talde gaztea, orain dela gitzi sortutako taldea, beraz pizkanaka doaz, estropada, eta patroi lanetan Ander Bilbao, poparian arraun egiten Inigo Alaina, Alex Alcalde, bigarrenetan Urdaz Cegerido eta Joseba Arenaza, gorago Asier Astelarra eta Koldo Ormaza, atxerago 6 eta 7 tostetan Aitor Doñabeitia eta Borja Biadero, 4 eta 5 tostetan Beñat Astelarra eta Gotzon Duke, gero kobretan Borja Barazoain, Alatz López, eta proan Oier Márquez dekogu eta entrenatzaile lanetan eta traineruan ere hor lanetan Asier Astelarra. Hauek 4. kaletik eta ja heltzear daude lehenengo ziabogara, dena prest, ordoa Kaiku, hor dago Kaiku, bai Bizkaitxarrarentzat, urrengoa Ibaika daila badirudi, bai Ibaika eta bai Arkot ere, eta Orio bai Orio, oso maniobra zabala. Hor ditugu ja traineruak ziabogatik ateratzen, Orioren maniobra oso zabala, beraz hor segundutzoren bat edo beste galduko dute agilutzoek. Eta Laizter ezagutuko ditugu ja txanda eta ziaboga honetako lehenengo denborak. Hor ikuste ditugu Bizkaitxarra, bigarren kaletik, pantaiako B-eko partean, eta gorago Ibaika dekogu 3. kaletik.
kasu honetan aurreneko ziabogaren denborak baditugu. Bigarren kaletik Kaiku 5 minutu 9 segundu. Hirugarren kaletik Ibaika 5 minutu 19 segundu. Eta laugarren kaletik Arkote 5 minutu eta 24 segundu. Tras la primera ciaboga tenemos a Orio por la calle número 1 con 5 minutos 27. Hor ditugu ja lehenengo denborak, Kaiku doa buruan, begiak zuzen ditugu, momentuz eta 5 minutu eta 9 segunduko denborarekin traineru hori Bizkaitarra doa lehena, atzetik Ibaika 5 minutu 19 segundurekin, atzetik Arkote etzekoak 5 segundutara, Ibaika dekote 5 segundutara, eta 5 minutu eta 24 segunduko denbora dute, eta hori joku trainerua azkenengoa txanda honetan momentuz lehenengo ziabogan 5 minutu eta 27 segunduko denbora ezarri dute erlojuan. Goratzen dugu aurreneko estropadan, Pasaian ospatutako estropada horretan, txanda honetako traineruak berdinak zirela, Ibaika, Kaiku, Orio eta Arkote, eta horrela geratu ziren lehenengo Arkote 23:03 denborarekin, Orio 22 eta 48rekin, azken aurreko izan zen, azkenengo Arkote eta aurretik Orio. Kaiku izan zen txandako bigarrena 22 minutu eta 20 segunduko denborarekin, eta Ibaika irabazi zuen txandak 22 minutu eta 13 segunduko denborarekin. Horrela geratu ziren Pasaian ospatutako aurreneko estropada horretan. Eta hor ikusten ditugu Bizkaitarra, Kaikuko arraunlariak momentuz lehenengoak zailkapenean 5 minutu eta 9 segunduko denborarekin, eta momentuz tartea zabaltzen dirudienez. Gitxinaka hor Mikel Arostegiren gizonak gitxinaka lanerditara hurbiltzen, momentuz nahiko tarte politxarekin, 10 segunduko tartearekin lehenengo ziabogan. Estirar un poco para atrás, hombre, estirar para atrás, venga. Que la mueva, que se vuelva a mover, pero por lo menos a la hora de tomar la ciaboga. Eta hor ikusten ditugu hurbiltzen haien kalera, bigarren kalera Zestaoko arraunlariak, Kaikuko arraunlariak. Hor ikusten dugu Hondartza atxekaldean, gero hor Kaikuko trainerua, eta atzetik Oriu lehenengo kaletik. Hor daude, jada, heltzear daude. Eta hor, agertzen dira, hor doa Bizkaitarra momentuz lehenengoa. Atzetik badirudi Ibaika datorrela. Hor patroia atxera begira, ea arerioak non datozen. Hor doaz, bigarren ziaboa egitera. Adi. Hor barrura eta bai Kaiku, ea 10 segitzi gora bera, ea Ibaikak zer egiten duen, hor gurutzatzen dira, eta bai Ibaika hirugarren kaletik, eta oso gertu, engandik oso gertu, bai Arkote, hor segundu batzuk engo dira, eta Orio heltzear. Bai Orio dirudienez oriotarrek ez dute proak daraman arrauna, ez daramate. Beraz,
hortik ulertzen dira ziabogetan duten arazoak, probak ez darama trintxatzeko hor ziabogan pintxatzeko arrauna, beraz arazoak izango dituzte estropada osoan zehar. Ikusten genuen ja alaxe da hor proan normalean bere bizkarrean badarama normalean arraun bat, eta gaurkoan ez darama agien apurtu zaie, eta hortik nahiko arazo izango dituzte horizotarrek ziabogak egitetarako orduan. Eta ia heltzen dira bigarren ziabogako denbora hauek. Lehena ikusten genuen bezala Kaiku da 10 minutu eta 27 segunduko denborarekin, Ibaika bigarren 10:29rekin, hor Bizkaitxarrak alde hori handitzen, Arkote 10:40 pargatu eta hori jo atzetik 10:48rekin. Momentuz estropada erdi agertzen da, baina horrela doaz gauzak lan erditan, bigarren ziaboga egin berri dutenean. Hori guztien ditugu Zestauko arraunlariak, Bizkaitxarrako arraunlariak. Hor ikusten ditugu gaurko lehenengo 3 sailkatuak, batailaren bekaldean Kaiku, gero erdirago Ibaika, eta hor denboren tartean hor ikusten ditugu Arkoteko arraunlariak, eta hor egindako denborak Kaiku 10:27, Ibaika 10:29 eta Arkote 10:46. Hori jo atzetik 10:48rekin azkenengoa da momentuz. Eta gogoratzen dugu hori joko trainerua arazoak izango dituela estropadan zehar. Hor ikusten dugu adibidez Kaikuren proa, hor arrauna duela jarrita, eta lehen ikusten genuen hor ziabogako irudietan hori joko proak ez dara mala arrauna, arazo teknikoren bat izan alko du, eta arrauna galdu du. Baina momentuz hauek dira lehenengoak, hauek dira estropada burua Bizkaitxarrako arraunlariak. Hor distantzia irabazten doaz, lehenengo ziabogan 10 segunduko aldea zuten, oraingoan 12 segundukoa. Eta dirudienez gehiago nahi dute, lehen txandan arraun egin arren bandera eraman dezakete, zaila izango litzateke mirari bat ia, baina jada ikusi da, batxutan ikusi da, eta zergatik ez dute Mikel Arostegiren gizonak lortuko gaur. Horren bila doaz, banderaren bila, momentuz txandaren bila, eta ahal izan ez gero banderaren bila. Orain haizea eta marearen kontra, hor Zestauko tripulazioa. Horatzen dugu pasain urtean AZT kategoria galtzen zula, eta urten ARC baten ibili beharko dira. Suposatzen dugu igotzeko helburu horregaz, AZT-ra bueltatzeko helburuarekin. Hor ikusten dugu ja ziabogak, balizak ikusten ditugu ja, 3. kalekoa. Eta ikusten dugu nola patroia egiten duen ja maniobra, bai Kaikurentzat.
Hor Bizkaitxarra. Listo, arraun egitera Bizkaitxarra. Hor dator atzean Ibaika. Ibaika, bai, Ibaikarentzat. Zenbat segundu galdu edo irabazi dituen Kaikurekin alderatuta. Arkote hor dugu ere Arkote hirugarren ziabogan, bai Arkoterentzat. Eta ea Oriok nola egin dezaken ziaboga. Hori ikusten dugu, nahiko zabal joan zaie arraun hori ez zutelako. Horrek proban nahiko indarra handia egiten du. Eta patroiari laguntzen dio hor boian sarratzen eta maniobra itxi bat egiten. Eta bueno, hor arazori dute. Gizon hauek ez dute arazorik, oraingoan ez dute arazorik ez. Ordoaz orain marea eta haizea haien alde. Beraz azkenengo luzea haientzat. Eta momentuz halaxe da, jarraitzen du Bizkaitxarrak segunduak irabazten. 16 minutu eta 3 segundurekin buruan dira Kaikutarrak, Sestautarrak. Atzetik Ibaika 16 minutu 23 segundu denbora ezarri dute. Atzetik Arkote hirugarren zailkatuta 16:30 eta Orillo azkenengoa 16:54 minuturekin, segundurekin barkatu. Por la calle 3 Ibaika 16 minutos 23 segundos y por la calle 4 Arkote 16 minutos 36 segundos. Encabeza Kaiku. Momentuz esan bezala Kaiku estropa da buruan. Eta gainera segunduak irabazten, 8 segundu irabazi ditu hirugarren luze honetan, beraz, esan dezakegu gorako luzetan hobeto doala Bizkaitxarra. Eta jeisterakoan, ez ditu hainbeste segundu irabazten ditu, baina gitxiago. Atención, por favor, el nadador que se está acercando al campo de regatas, rogamos salga del campo. Mesedez, igeriketan ari den pertsona, estropaden zelaira hurbiltzen ari da, mesedez urrundu tarte horretatik. Hor ikusten ditugu Bizkaitxarrako arraunlariak haien azken metrotan. Hor dronaren goiko irudi polit horiek arraulari hoienak. Hor etxeko trainerua, hor Arkote. Badago itsasontzi bat zelaira hurbiltzen ari dena, por favor, la embarcación que se está aproximando al campo de regatas que se aleje de esa zona. Hor ikusten ditugu jotake, esaten den moduan irabazi arte. Badirudi mirari bat gertatuz gero gizon hauek eramango dutela lehenengo txanda. Hori ia 100% esan ziurtatu dezakegu. Eta ikusi beharko da gaurko estropada gizon hauek eramaten duten, Mikel Arostegiren gizonek irabazten duten gaurko estropada ala ez. Argi dagoena da lehenengo txanda hasieratik bukaerara dominatuko dutela. Orain azkenengo metro horietan boga motza, toletitik atzera egiten da normalean. Traineruak abia dura ardezan. Azken luzea daukagu aurretik. Guazen guztiok Arkote laguntzera. Hor ikusten ditugu lau traineruak. Lehenengoa Kaiku, atzetik Ibaika, Arkote eta Orillo. Eta laizter ikusiko ditugu ja traineruak. Hemendik hor dira, ordoa Bizkaitxarra. Lehenengo zailkatua txanda honetan, azkenengo metrotan.
haiena izango da garaipena lehenengo txandan, zalantzari gabe, ordoaz, ziabogak edo balizak gurutzatzera, eta bai, Kaikurentzat, lan bikaina Bizkaitxarranena, lan ederra, bakarrik hasieratik, eta gainera aldea handitzen, eta hor da Ibaika ere, adi Ibaika, eta bai Ibaikarentzat, lan ederra ere Gipuzkoarrena, urrengoa Arkote izango da etxeko trainerua, hor ditugu, ja haien azkenengo metrotan, hirugarren zailkatuak gaur lehenengo txanda honetan, eta adi bai Arkote etxeko trainerua ler eginda, eta hor ikusten ditugu Bizkaitxarrako arraunlariak, kasu honetan Agustin Peña patroia arraunlari guztiak zoriontzen, eta hor dugu baita ere bai hori jorentzat Gipuzkoarrek haien lana bukatuta, eta lehenengo txanda bukatutzat eman dezakegu Kaikuren garaipenarekin, Ibaika bigarren, Arkote hirugarren eta Orio laugarren, eta beno, Zestaotarren oso lan serioa, gogorra potentea, hasieratik lehenengo ziabogan ja 10 segunduko aldea zuten Bizkaitxarrek, eta mantendu ez, handitu izan dute luzerik luze, eta ea azkenengo denbora hori zein izan den, ea estropada hemen lehenengo txandan erabakiko den, edo hurrengo txandek ere zer esanik duten. Plentziako 37 garren estropada honetan. Hor ikusten ditugu Bizkaitxarreko arraunlariak, berbetan patroierekin, bai dirudi proan doan arraunlaria patroiekin berbetan dabilela. Eta laizter ezagutuko ditugu ja azken denborak. Hor ikusten ditugu Bizkaitxarreko arraunlariak. Txanda bukatu da, eta hau izan da zailkapena. Lehenengo postuan, Kaiku 21 minutu 19 segundu eta 22 zentesimarekin. Bigarren postuan, Ibaika 21 minutu 52 segundu eta 91 zentesimarekin. Hirugarren, Arkote 21 minutu 59 segundu eta 91 zentesimarekin. Eta laugarren postuan... Eta laizter izango ditugu gainera denbora ofizialak, behin betiko denborak. Eta horiek izan beharko dira denborak hobetzeke gaurkoan. Hoberena Kaikuk ezarri du. Atzetik Ibaika, Arkote hirugarren eta Orio azkenengo laugarren lehenengo txanda honetan. Hor ditugu denborak, denbora ofizialak, Kaiku lehenengoa 21 minutu 19 segundu eta 22 eunekorekin, Ibaika bigarren 21 minutu 42 segundu eta 96 eunekorekin. Orio azkenengo izan da
22 minutu, 25 segundu eta 83 eunekorekin. Eta hirugarren, hor falta genuen denbora hori, Arkote. Eta dana prest. Ordoa abian da bigarren txanda. Bigarren txanda honetan lehenengo kaletik Astillero, bigarren kaletik Hondarribia, hirugarren kaletik Lapurdi eta laugarren kaletik Pedreña ditugu. Momentuz irtera ona gainera, abian da beraz orain bai bigarren txanda. Eta hemen ja protagonistak ditugu. Gurekin da Orillo Arraun taldeko Jon. Beno, Jon, ze gertatu da proelaren arraunarekin? Ikusi dugu ezen eramatela, zergatik? Ba, egile esan ditut, hemendik neko urruti dago, ez tegu ikusi ze pasan seguramente, baina, bueno, uste gaur pasadana ez dela proelan arrauna txikilan problema izan, gauz gehiago eduki dituela, eta ez da gitu, baina itziengo dugu, baina lehorre etortzen da egongo geha, itziengo dugu, espetatik hobiak ekarriteu, gaurko hemen atera da lana iteko, baina uste aukera hobia bado dela ekipo hortan, baina, bueno, ikusiko dugu ze pasadan, da, gio ez dakit, kaletik ane bai, aizia emateu kanpon badagola, hemen txokuan ez duen beste ematen, baina, eta, bueno, ez dago, hemen ekipo gaztia da, eta hor segin berdu lanian, eguneroko lanian, eta gauzak hobeto aterako, ja. Gaur igual txarrena gaur tokatu, baina ez dugu esperientzi galduko, mejoratuko haure. Momentuz, denboraldian asko geratzen da. Bai, denboraldia hasi bestik ez dugu da esan deuna, esperientzi gabeko jendia da hor asko, badaino gehiago bigarren estropa jokatu duna, kompetizioan, eta, bueno, badakigu garbi hori hobek zein berdun lanian segi, eta, bueno, bidi hau da, parte hartu berdu aldan un estropa gehienetan, eta saiatu, eunetik eunean mejoratzen. Beno, laizzer jakingo zu zer gertatu den hor, bronka egongo da horra olarientzat? Ez, bronkik ez dago, ikusi berda, igual failua guri izan da, materiala puskatua, ez dakit ze pasadan, eta, bueno, repasatuko deu, eta gaurko failua izan da ella, urrungoako mejorako puntu importantia. Jo, mi esker, eta zorterik onena. Zue, eskerrik asko. Aur. Hor momentuz ez dakigu ze pasadan hor Orilloren arraun txiki horrekin, baina argi dagoena da ez zutela. Eta ja bigarren txandako arraulariak hor ditugu. Lehenengo kaletik Astillerorekin hor patroia Juan Mari Lujanbio, poparian Diego González eta Marcos Mesanza parkatu, atzetik bigarren tostetan Oscar Fernández eta Neko Núñez, zortzigarreten eta bederatzigarren tostetan Javier Elguera eta Javier Aja horren zurren, Jose Luis Sanz zazpigarrenean Jose Manuel Santander, hor laugarren eta bosgarren tostetan Miguel Hernando eta David Pérez, kobrean Ibai Quintanilla eta Laro Saiz, eta proan Mario Navarro, eta bitartean protagonista gehiago ditugu hemendik, Andoni García. Eta gurekin da Kaikuko Andoni García. Andoni, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Andoni, estropada polita, ¿está? Sí, la verdad que sí. Hoy por lo menos han salido las cosas tal y como las habíamos planeado. Esperemos que la temporada vaya por este camino. Bueno, tal y como las habíais planeado, no sé si habíais planeado ganarla con tanta solvencia. A ver, igual la solvencia no, pero teníamos claro que con el cambio de marea habría que sacar a unos 20 segundos al segundo para tener opciones de ir puestos hacia adelante y coger puntos en la clasificación. Hemos visto a Kaiku muy fuerte en los largos complicados. En el primer largo y en el tercer largo ha sido cuando ha sacado rentas muy grandes. ¿Qué les dais de comer en Kaiku para que tengan esa fuerza para subir? No, la verdad, el equipo estaba herido después de la regata del fin de semana pasado. Llevan toda la pretemporada entrenando muy bien. Yo creo que hoy ha salido la regata que teníamos planeada y veremos los demás cómo andan. De momento habéis marcado un buen tiempo a batir. ¿Os veis con opciones de luchar aunque sea por esa bandera?
Hombre, en principio sí. Lo que pasa que yo entiendo que los de la primera tanda, o sea, en este caso los de la tercera tanda, para mí están todavía un poquito encima de nosotros. Lo han demostrado los fines de semana y aunque nosotros hemos fallado, pero bueno, las diferencias han sido grandes. Aún así, ¿contentos con ese paso al frente? Sí, la verdad que muy contentos. Los chavales hoy me imagino que descansarán, mañana no hay regatas y bueno, que disfruten por lo menos de las fiestas del pueblo. Pues perfecto, que seguro que disfrutan. Mila esker. Bai, eskerrik asko. Eta hor ditugu ja lehenengo tripulazioak hor lanerdit lehenengo ziabogetan. Bai, ikusi ditugu Pedreña, Ama Guadalupekoa, bai hortik Lapurdi eta Astillero. Denak oso gertu haien gandik. Oso segundo gitzi egongo dira batetik bestera. Eta hor denbora gehiago eta, bueno, momentuz arraunlari gehiago. Hor Ama Guadalupeko Hondarribiako arraunlariak ditugu. Hor ditugu poparian Martin Muñoz, patroi bezala, Unai Jeriko eta Eneko Larruzkain popan, Beñat Alkain eta Telmo Balz bigarren tostetan, Ignacio Txebeste eta Alex Fernández zortzigarren eta bederatzigarrenetan, atxetik Bitxor Lekuona eta Jon Leiza, Iker Uarte eta Oier Garaiar, hor kobretan Ander Lazkanotegi pargatu eta Manex Ramos, hor eta proan Aimar Amunarriz, entratzeia Gonzalo Carrion. Bitartean baditugu lehenengo denborak, Pedreñaloa lehenengo 5 minutu eta 11 segundurekin, momentuz Kaikuren denboraren atxetik, Hondarribia bigarren 5 minutu eta 15 segundurekin, Astillero hirugarren 5 minutu eta 17 segundurekin, eta azkenengo Lapurdi 5 minutu eta 19 segundurekin. Beno, hor ontsi guztiak 10 segundutan. Bitartean ikusi ditugu Lapurdiko gizon horien izenak, eta hor patroilanetan dugu Gorka Sarria, Mikel Jauregiberri eta Mikel Ormazabal poparian, Batxit Ondikola eta Beñat Zudre bigarrenetan, Unak Xaramburu eta Eneko Etxenike zortzigarren eta bederatzigarren tostetan, Xabi Sein eta Jon Olazagazti atxerago, Roman Erdozio eta Unas Jimenez laugarren eta bosgarren tostetan, hor kobretan Gesan Etxegarai eta Unas Errondozoro eta Beñat Urkegi, hor proan Batxitx Ondikola entrenatzaile, hor doala bigarren tostan baborretik, eta Pedreñako gizonak laugarren kaleko gizon horiek, traineru kantauritar horreko gizonak, patroilanetan Borja Gómez, Luis Andrés Ríos eta Luis López poparian, Miguel Lado eta Xier Alonso bigarren tostetan, Borja Ruiz eta Laro Gago de Pablo hori hirugarren tostetan, Pablo Hernando eta Eduardo Carriles zigarren eta zazpigarrenetan, Iago Turzan eta Mario Cuadra atxerago, Aiur Etxaniz eta Mikel Marcos kobretan, eta proan Unai Herbosa, entrenatzeia Borja Gómez, hori ikuste ditugu Kantabriako traineruaren arraunlariak, bitartean lanerditara, traineruak lanerditara gerturatzen. Horatzen dugu Kaikuk
ezarri duela denborarik onena, 21 minutu 19 segundu eta 22 euneko. Hori da, hobetu beharko den denbora gaurkoan. Eta hor ikusi ditugu lehenengo traineruak Lanerditara gerturatzen. Ordoa Pedreña momentuz taldeko edo txandako burua. Hor ikusi ditugu kantabrietarrak oso gertu, oraingoan ere labontziak. Badirudi Pedreña izango dela lehenengoa, atxetik Ama Guadalupekoa, adi eta bai Pedreña, bai Ama Guadalupekoa, bai Astillero eta bai Lapurdi. Oso gertu, 3 eta, lau ontziak Lapurdi bizka bat atzerago, baina oraindik txandan sartzeko burrukan egon daiteke. Eta momentuz oso estua bigarren txanda hau, lehenengoa, baina hor ikusten ditugu lau proak. Ama Guadalupekoa badirudi aurrekaria hor proa nahi du sartu Onjarribiak. Ea kapazak diren Pedreñaren aurretik sartzeko. Eta baitugu lehenengo denborak, hor Lanerdiko denborak, Astillero 10:36, jarri du erlojuan. Lehenengo kaletik Astillero 10 minutu 36 segundu. Hobetu du Hondarribiak 10 minutu 33 segundu egin dute Ama Guadalupekoko Ama Guadalupekoko arraunlariek. Lapurdi 10 minutu eta 40 segundu azkenengo jarraitzen du. Eta Pedreña 10 eta 30 segundu. Beno, distantziak momentuz badirudi mantentzen direla. Pedreñak Hondarribiari 3 segundu, Onjarribiak Astillerori beste 3 segundu, eta 4 segundutxo Astillerok Lapurdiri. Beraz, momentuz hor daude, horizek dira denborak 10 segundu trainerutik trainerura. Eta momentuz Kaikuren denbora ez da hobetu. Kaiku Lanerditan 10 minutu eta 26 segunduko denbora ezarri du. Eta momentuz Pedreña izan dela denborarik onenak kasu honetan 10 minutu eta 30 segundu. 3 segundu atzerago dabil. Beraz, momentuz Kaiku lehenengo txandan arraun eginda, estropada burua. Horrek uste ditugu Pedreñako gizonak. Ordoaz ere Ama Guadalupekoa eta Lapurdiko traineruak. Horatzen dugu Hondarribiak 10 minutu eta 33 segunduko denbora egin duela orain bigarren luze honetan, bigarren doa, eta Lapurdik 10:40. Hor ikusten ditugu Pedreñako gizonak 3. luze horretan. Usten dugu patroia behan sartuta hor bela efektua ez egiteko eta aizaren kontra erresistentzia gitxiena egin ahal izateko. Hor ikusten dugu Borja Gomez makurtuta, Pedreñako patroia. Eta laster ibiliko dira minutu bat falta gitxi gora bera hor 3. ziabogan.
eta momentuz Kaiku estropada buru. 21 minutu 19 segundu eta 22 euneko denbora egin dute azkenengo lanetan, azkenengo denboran, eta orain hirugarren ziabogan 16 minutu eta 3 segundu egin dute Bizkaitxarreko arraunlariak. Hortxe doaz, lau traineruak, hiru traineruak Astillero, Ama Guadalupekoa eta Pedreña, bi kantauritar eta Gipuzkoar bat. Lapurdi momentuz ez dugu pantailan ikusten, atzerago geratu egin dia. Hor ikusten ditugu lau traineruak, hor hirugarren ziabogara gerturatzen, ja ia hirugarren ziabogaren gainean, segundu gitzi geratzen direnean. Hor ikusten dugu azken paradak hirugarren ziabogari egin baino lehen. Adi eta bai Pedreñarentzat, badirudi tarte handiagoa azaldutela kantauritarrak orain, bai Ama Guadalupekoa. Bai Astilleroentzat baita ere, eta bai Lapurdirentzat, beraz hor ja hirugarren ziaboga eta azkenengo luzea, ea Pedreñak mantentzen duen azken luze honetan zuen aldea, edo ea Ama Guadalupekoak edo Astillero sartzen diren hor estropada buruan edo txanda buruan. Momentuz hor ditugu lehenengo hirugarren ziabogako lehenengo denborak. Bigarren kaletik Hondarribia 16 minutu 16 segundu. Hor dugu momentuz Pedreña 16 minutu eta 11 segundurekin laugarren kaletik denborarik hoberena, 16 goratzen dugu. Hondarribia 16 eta 16 egin dute Ama Guadalupeko arraunlariek, eta hor Lapurdia 16-25. Momentuz Pedreña txandako lehenengoa 16-11rekin, Hondarribia bigarren 16-16rekin, Astillero 16-22rekin hirugarren, eta Lapurdi laugarren 16-25rekin. Gogoratzen dugu, ez dutela hobetu Kaikuren denbora, Kaikuk 16-03 egiten zuen hirugarren ziaboganuetan, eta Pedreñak 8 segundu atzerago doa. Beraz, momentuz Kaiku estropada burua lehenengo txandan egindako denborarekin, goratzen dugu 21-19-22. Hori zen da Bizkaitxarrak egindako denbora, eta gizon hauek, Pedreñako gizonek, hobetu beharko dute. Hor ikusi ditugu, olatuak haien alde, bada olatu txikiren bat, beraz patroiek oraingo bueltako luze honetan haien taldekideen alde egin dezakete, zerbait olaturen bat hartzen. Hor ikusten dugu Astillero, momentuz hirugarren txanda honetan, 16 minutu 22 segunduko denborarekin. Hor zen San Jose trainerua, eta hor Pedreña, momentuz txandako burua, baina ez estropadako burua, gogoratzen dugu Kaiku dela estropadako burua, lehenengo txanda horretan egindako denborarekin. Hor, hirugarren ziaboga horretan 16 minutu eta 3 segunduko denbora egiten zuten sestaotarrek.
Beraz, Mikel Arostegiren gizonak momentuz lehenengo sailkatuak Plentziako 37 ikurrina honetan. Bitartean Pedreñako arraunlariak denbora horretara gerturatzen saiatzen. Hor ikusten dugu Pedreñako trainerua, traineru beltza eta jantzi zuriak, eta hor ikusten ditugu traineru guztiak. Badirudi Astillero Hondarribiaren kalera sartu da, eta beraz haien atzetik gidoaz. Denok traineru guztiak barrura sartzen dirudienez, momentuz lurrarekin erreferentzi bizualik ez dekogu, baina badirudi aurren egotzan dan, denak lehenengo kalera sartzen joaten ziren. Eta laiztera aterako dira hemendik. Hor, Ama Guadalupekoa Pedreianen atzetik iaia etxita. Normalean traineru baten atzean sartzen zarenean ez duzulako denborarik kentzen, eta hor dira Pedreñako gizonak haien azken metrotan, la Pedreñera traineruan, Eltzear, Kantauritarrak, eta bai Pedreñarentzat atzetik oso gertu Ama Guadalupekoa, bai Hondarribiarentzat haien atzetik Astillero, bai Astillerorentzat, ez Astillerotik nahiko gertu ere Lapordi, bai Lapordirentzat. Bukatuta, ja bigarren txanda hau dirudienez eta ikusi dugunez Pedreña lehenengo, Hondarribia bigarren, Astillero hirugarren eta Lapordi laugarren parkatu. Eta Pedreñaren denbora ofiziala badekogu, bat minutu, 25 segundu eta 24 eguneko egin dute Kantauritarrek, eta berez ez dute gainditu denbora hori, Kaikuren denbora, momentuz bigarren izango liratezke sailkapenean dirudienez, baina ziur ez dutela hobetu Kaiku ezarritako 21 minutu 19 segundu eta 22 egunekoak. Este es Pablo, financiero de Adamo. Pablo este verano va con Francia, Argentina, Alemania, Turquía, USA. Con Españano, Pablo va contra España. Porque si este verano gana España, Adamo da un año de fibra gratis a sus clientes. Y Pablo no quiere pensar en eso. Llama gratis al 1600 y cámbiate a Adamo. Que igual paga Pablo. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña, de compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos, de subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano
tenemos eventos únicos. El deporte con mayúsculas está en Cantabria. Arrastion eta ondo etorriak berrirore Plentxiako 37. ikurrina horretara eta momentuz hor dugu sailkapen orokorra bigarren txanda honen ostean, bigarren txanda gogoratuko dugu Pedreinak irabazi egin du 21 minutu, 25 segundo eta 24 eunokerekin, atzetik Ama Guadalupeko Hondarribia 21 minutu, 25 eta 25ekin, Astillero haien atzetik 2 segundotara, eta Lapurdi 21 minutu, 51 segundota, 27 eunekorekin. Ordoa, momentu zailkapen orokorra, Kaiku lehenengo txandan egindako denbora politxo horregaz, Pedreina bigarren, 3. Hondarribia, 4. Astillero, Lapurdi 5. Ibaika 6. 7. Arkote, eta Orio 8. Gurekin protagonista gehiago ditugu, Vicente Etxegarai, Lapurdi arraun taldekoa. Arrastion, Vicente. Bai, atxaldeon. Beno, nola ikusi dozu estropada? Oso tinkoa hasiera batean, eta gero pixka bat gure tanda hasteko askatu dira gauzak. Eta hori, mankizun polita, haize pixka bada hemen, ikusten dira bandera muitzen, eta kaleetan ere zertxo bai diferentzia igual ematen du, ikusten dugu denek bukatu dugula lehenetik, bi tandetan, orduan, igual 3 eta 4 tandak ez dutela olako emaitzik ematen, ez dakit, ikusi beharko da. Eta bian da, 3. txanda, horrezko txanda hau, goratzen dugu, lehenengo kaletik San Pedro, 2. Zarautz, 3. Deusto, eta 5. Telmo deun Zumaia doazela, ea Kaikuren denbora hobetzen duten. Vicente, zu nola ikusten duzu Kaikuren denbora hori? Nahiko edera, ez dakit ikusiko da ondoko txandarekin, baina bai, marka polita eman dute, ikusten da bakarrik aritu diela haien txandan, episkat ordulariaren aurka bezala, eta marka hor dute, eta momentuz lehen denbora dute, ikusiko ondoko lau ez ematen dute, baina denbora polita bai. Beno, eta ikusten genuen bigarren txanda hau bukatutakoan, hor zeuen trainerura joeten zirala Gurutze Gorrikoak, badirudi arraunlariren bat zora bilatu dela, ezaten zenun arraunaren gauza normalak diezela, ezta? Bai, hemen ikusten dugu orain sartzen ari da trainerua, Gurutze Gorria zaio bildu, ez uste dut hori arraunlari gazteak ditugu traineruan 5 ditugu lehen aldikotz hori traineruan ibiltzen direnak, 13 asko da, eta normal sufritzea olako balintzetan, baina jauna hau da, sufritzea min pixka bat ere izatea batzutan, baina gauza lagirik ez. Vicente, zein da zeuen denboraldiko helburua aurten? Aurten lehenengo helburua uste du lortu dugula, askok ikusten gintuzten kanpoan eta ez ginela uretan izango urte osoan, eta guk lortu dugu gurea. Nahi du aurten Lapurdi uretan da, eta hori da lorpena, hemendik goiti dena positiboa izango da. Egan duten bezala, jaunari oso gaztean ditugu, batzuk juveniletik senioretara igo dienak, eta hor diena RC batean, gure helburua izango da hori erditsutani borrokatzea, alba da, bigarren tanda hortan postua mantentzea, eta gorago balimada gorago, baina hori, gozatzea eta gazteek jaunean ikastea. Mi esker gurekin egotagetik eta xorterik onena, Vicente. Mila esker, atxaldeon. Eta hor ditugu ja lehenengo, azken txandako arraulari horiek. Hor ikuste dugu Deusto, Iker Jimeno patroilanetan, Josu Kortazar, Aitor Etxebarria poparian. Horatzen dugu lehenengo kaletik San Pedro, 2. kaletik Zarautz, 3. kaletik Deusto, eta 4. kaletik hor
Zumaia, Telmo Deun, Gorka Toledo patroilanetan, Zebiera Itzibar eta Iñaki Aristi poparian, Ibongo Enaga eta Urko Unanue bigarrenetan, Manes Unanue eta Markel Beristain, Araitz Alberdi eta Unaz Aispuru, Imanol Etxaniz eta Mikel Ezama atxetik, Kobretan Enoko Unanue eta Erik González, eta proan Einaut Larrañaga, entratzea Mikel Portularrume. Juanjo Ausán. Eta protagonista gehiago ditugu, hau, azken txanda hau izaten den bitartean, Juanjo Ausán, Hondarribiako entratzea zelan. Ondo, posik gaude. Zelan ikusi dozu estropada, posik? Bai, posik gaude, gure txandan bigarrena egin dugu, lehia gogorra eduki dugu Pedreñarekin, gertatzen dena da, aiziak gehiago altxatu dela eta kaiku dela orain arte denbora honena, baina gure lanakin posik gaude. Esate duzu lehia polita gondara, hori ere, arraunarientzat polita da, hemen kanpoan gaudenentzat ere, beti ondo dago, ez da horrelako lehiak egotea? Bai, azkenean ikusi behar dugu, bigarren txanda honetan, aurrenatik azkenara ere, diferentziak ez direla oso handiak izan, 6 segundo kendu digu guri Pedreña, gu Astillerori beste 6 kendu diogu, eta Astillerok uste du Lapurdiri 4 edo 5 kendu diola, ez dire diferentzia handiak izan. Eta gainera denboraldian zehar, laburtzeko diferentzia errazak izan dezakegu, ezta? Bai, diferentzia horiekin, urrengo estropadan nik uste dut edozeinek posible dura buelta eman eta irabazi txanda, alde hortatikan diferentzia horiek ez dira handiak, eta denok da badakigu toki batetik bestea, kale aldaketak, haize aldaketak eta itsaso aldaketak ere, batzukeri abantaiak egin ematen dio, bestiak eri kalte egiten dio, baina dena lehiatu behar dugu eta egin behar duguna da estropada jun eta gure lana ondo bete. Zorterik onena Juanjo eta ondo segi eta ondo dena joan dezan. Bale, mila esker zueri, gero arte. Juanjo, itxoin, ez zaitez joan, orain, gaur azten da AZT Liga, bihar hasiko da, bai, pargatu, ARC biko estropak ditugu buruan, ARC batekoa eta AZT buruan zartu da galtzen gea, nola ikusten duzu taldea aurten? Gu bakigu, lehenko urtean aldaketa handia izan genuen, bukatu ginen, ziklo bateria amaiera eman genuen, jendea irabazi zuna ligak, kontxak eta dena, une honetan bakarri patroia gelditzen da, Joseba, jende gaztiakin dabiltz, eta gure asmoa da, bigarren txandagatik lehiatzea, eta noizbait suerte pixkat balin badugu, emaitza hobiak lortu, baina prinsipioz hori da, bigarren txanda hori, Getariakin, San Juanekin, eta horiekin lehiatzea. Gure lana hori izango da. Hor dabil Joseba oraindik, Bai, hor dabil oraindik. Joseba guretzat eredu bat da, eta, urte hasieran pixka zalantzakin egon duzen, baina, hasieran esan zigun ja baietz, eta oso pozik gaude berak betetzen duen lanakin, berak ematen duen lasaitasunakin, eta, taldea oso pozik dago berarekin. Ea, zeten ere zortirik onena izaten dezu, mila esker. Bale, mila esker zueri, gero arte. Gero arte, bai, Juanjo, eta hor ditugu ja, horrezko txanda honen denborak, lehenengo Zumaia, lehenengo Telmo Deun, 4. kaletik 3. deusto, bigarren deusto barkatu 3. kaletik, Zarautz 3. eta San Pedro 4. momentuz, eta jakin dezazuen Kaikuren denbora hobetu egin dute, Kaikok 5 minutu 9 segundu jarri ditu, hor erlojuan lehenengo txanda horretan, eta bitartean protagonista gehiago, emetik Sara Cobo, delegada de Astillero. Sara, ¿cómo has visto la regata? Bueno, bien, veníamos a ver en qué posición nos ponía la mar, porque no es nuestro medio habitual. Estamos acostumbrados a remar en ría y la mar se nos puede complicar un poco, pero creo que hemos sabido pelear bastante bien la tanda. Pedreña sabíamos que la mar es superior a nosotros, lo hemos visto en las regatas de Cantabria, y
creo que contentos. Una de las tandas más apretadas, sin duda, la vuestra. Sí, la verdad que ha sido una tanda muy apretada. La verdad que la llegada ha sido, para verla, muy divertida. Para remarla igual no tanto. Pero la verdad que entraban todos muy iguales. La verdad que ha sido una tanda muy apretada, sí. Hubiese estado más bonito, hubiese estado igual más apretada para el final también. Bueno, podría haber estado más apretada, sí. Pero creo que la tanda del medio probablemente sea la más apretada de todas. Está San Pedro ahora mismo en la tanda de honor, que yo creo que anda con el nivel de esta tanda. Y luego están Zumaya, Deusto y Zarauz, yo creo que un punto por encima de esta tanda, y se va a notar. Hombre, vosotros al final os quedáis a 12 de Pedreña, que acaba primera la tanda, pero estáis en un puño. Hondarribia la tenéis a 2 segundos, o sea que parece un mundo respecto a Pedreña, pero el resto está muy cerca. Sí, no, la verdad que está muy cerca, y para no ser nuestro medio habitual, ser un equipo prácticamente nuevo, con una dinámica nueva y demás, creo que nos estamos amoldando bastante bien. Pues a seguir así, Sara, y muchísima suerte en las próximas regatas. Vale, gracias. Gracias a ti. Eta hor ikusten ditugu lehenengo sailkatuak azkenengo txanda honetan. Momentuz Zumaia estropada buru, 5 minutu eta 2 segunduko denborarekin lehenengo Ziabogan. Bigarren izan da Deusto 5 minutu eta 3 segundurekin. Zarautz atzetik 5:05 eta hor ikusten ditugu ja lan erditara gerturatzen. Momentuz Kaikuren denbora hobetu dute 5:09 minutu 9 segundu eta 7 segundu hobetu dute haien denbora, baina momentuz Telmo Deun eta Tomatera hor tosta oso gertu haien artean, ea zer gertatzen den, baina momentuz bigarren edo, estropada erdian zehar oso lehia politxa adi dausten. Adi bai bilentzat, bai baita ere enbataren txat, eta ea San Pedro nola da bilen, pizka bat atxerago. Adi eta bai San Pedro, baina momentuz Zumaia eta Deusto hor oso hurbil ibiliko dira. Tomatera eta Telmo Deun enbata pizka bat atzerago, eta gero San Pedro ea zer gertatzen da, baina momentuz oso lehia polita egongo dela dirudi, ea horrela den. Baina momentuz hori ikusten ditugu bi traineruak oso gertu, beraz lehia polita egongo dela uste dugu. Hori ikusten ditugu ja denbora, bigarren Ziaboga honen denborak. Momentuz txandako eta estropadako buru Zumaia 10 minutu 10 segundurekin. Deustu bigarren izango litzateke 10 minutu 11 segundurekin. Zarautz hirugarren 10 minutu 13 segundurekin, eta San Pedro laugarren 10:30ekin. Momentuz Zumaia txanda burua eta estropada burua. Eta segundu horretako aldea ikuste dute. Hor bi traineroak oso gertu, epaileak hor distantzia horiek manten ditzazten erdian. Enbata urrun dagoen dirudien arren 3 segundotara dago, beraz ontsi bakarra da, haien arteko ontsi bakarra, beraz gertu dago ere. Eta hor ikusten ditugu Telmo Deun eta Tomatera, Deusto eta Zumaia oso gertu bi traineruak. Momentuz ja Kaikuren denborak hobetu dituzte ia txandako trainero guztiak. San Pedro izan ezik,
bai Zarautz, bai Deusto eta bai Zumaia Kaikuren 10 minutu eta 27 segunduak hobetu dituzte. Eta hor ikusten ditugu Telmodeun eta Tomatera eta Telmodeun, Zumaia eta Deusto eta Zumaia. Haien artean izango da gaurko estropada dirudienez, Plentziako 37. ikurrina hau. Momentuz Zumaia buruan segundu bateko aldearekin, atxan Deusto, 3 segunduko aldearekin Zarautz eta atzerago ja San Pedro. Hor ikusten ditugu bi traineruak, pare-parean, Deusto eta Zumaia, Bizkaitarra, traineru Bizkaitarra eta traineru Gipuzkoarra. Zer gertatzen den, baina badirudi bi traineru hauek lehia politea eskainiko dutela gaur, azkenengo metrotaraino. Ordoaz, Leicester 3. ziaboga egingo dute eta azkenengo luze hori egin beharko dute. Hor ikusten da enbataren proa baita ere, hor pizka bat atzerago Zarautz, baina lehian ere. Momentuz gogoratzen dugu Zarautz dela sailkapen orokorraren burua, ARC bat ligan, urrengo Deusto, 2. postuan, 3. postuan Zumaia eta 4. postuan San Pedro. Beraz, zer gertatzen den gaur, ere sailkapen orokorrean aldaketa egon daitezkelako. Momentuz 3 ontzi horiek bakarrik doaz, San Pedro atzerago geratu da, baina argi dagoena da Zumaia eta Deusto lehia polita erakutsiko dutela gaur hemen Plentziako 37. banderan. Ea, enbatak ere zer esanik duen, ea Zarautz lehian sartzen dan. Hor ikusi ditugu traineruak, ea nor sartzen den lehenengo. Adi, enbata gerturatu dela, badirudi gerturatu dela. Adior. Bai Deusto, bai Zumaia, badirudi Deustok aurrekaria dela, bai enbata Zarautz, eta ea hor adi gurutzatzerakoan San Pedro eta Zarautz oso gertu ibiliko direla, nahiko gertu, arazorik ez dela egon badirudi, biak normal jarritu dute arraunean. Eta adi San Pedro, bai San Pedro. Azkenengo luzea, luze erabakigarria. 16-13, 15-47, 15-40 y 15-41. Eta Leicester adior, bi traineruen arteko lehian zigorturik egon ez dadin. 16 minutu 13 segundu, 2. kaletik Zarautz 15 minutu 57 segundu, 3. kaletik. Eta ikusi dugun bezala Deusto momentuz estropada burua behitu ze gertu dauden pala batetik, palak haien artean momentuz estropada eta txandaren buru Deusto da 15 minutu eta 40 segundorekin. Badirudi Tomaterak aurrekaria dala, badirudi proak sartzen diola Zumaiari, badirudi Tomatera bakarri joan nahi duela eta Telmodeun atzean utzi nahi duela, eta Telmodeunek aguantatzen duen bilbotarren bultzada hori, baina badirudi Tomatera doala atzean utzi nahi dituzte Gipuzkoarrak, eta hor doaz
momentuz ziabogan alde segundu bakarreko aldea zegoen, baina badirudi orain gehiago dala. Ordoaz bi traineruak pare-parean, bidartean enbata hirugarrena 7 segundura, estotik 7 segundura. Hor maiot zuria, lideraren maiota, kae liga honetan lehenengo zailkatuak, eta adi lehia jarraitzen duelako. Naiz eta tomaterak lehenengo jarraitu, Telmodeun ez du metro gehiagorik eman nahi. Hor maintendu nahi dute 3 segunduko alde hori, ontsi bateko aldea. Eta denbora laburtu nahi dute adi Telmodeunekin. Oraindik ez du bere azken hitza esan. Alabai, tomateran esku egongo da lehia hori jada bukatzea. Badirudi Deustok nahi duela gaur garaipena. Denboraldiko bigarren garaipena izango litzateke. Jarraian pasaden Domekan Pasaian bandera eramaten zuten ere, eta gaur badirudi ere Plentzian horrela izango dela. Ordoaz tomaterako arraunlariak azkenengo metrotan, azkenengo luzean. Ia bakarrik Telmodeun atzean utzita, enbata baita ere urrunago. San Pedro zerexanik ez. Orain haiek erlojuaren kontra dira. Kaikuren denbora oso atzean utzi dute. Ordoaz bi traineruak, Ordoaz, hor Telmodeun, hor Deusto aurretik ontsi erdia sartuta Zumaiari. Ordoa Deusto, beste bandera bat irabaztera, beste bandera bat. Aurten bigarrena jarraian gainera Pasaian lortzen zuten pasaden igandean, eta gaur ere lortuko dute hemen Plentzian. Adi Deusto, bai Deusto, bandera Deustoren txat gaur ere. Adi Telmodeun, bai Telmodeun bigarren gaurkoan Plentziako eta 17. banderan. Adi enbata baita ere, bai enbata. Bai Zarautz baita ere. Ederra, lehia ederra erakutsi dute bi ontsi horiek, Telmodeun eta Tomatera, Deusto eta Zumaia. Ze estropada polita bizi izan duguna gaur arratsaldean en Plentziako kaian. San Pedro orain heltzen ere. Adi, bai San Pedro heldu berri da, baina hor protagonistak horiek dira. Tomaterako arraunlariak, hor bezarkadak, batzuen posa besteen tristura, irabazleak eta irabaziak. Hori bai irudi polita, bi kontraste, bi errealitate guztiz ezberdin. Biak leher eginda, baina batzuen posa eta besteen tristura. Gizon horiek egin dute, lortu dute bigarren bandera, denboraldiko bigarren bandera. Bai, lortu dute Aitor Aizibarren gizonek lortu dute. 21.0077 Zarautz. Aitor Mojas, con ese. Después voy a poner cualquier sitio, me da igual.
y con nosotros más protagonistas, yo creo pues igual el hombre más feliz de la Bahía de Palencia ahora mismo, Aitor Mojas, presidente de Deusto. Bueno, Aitor, no sé qué tienes que decir. Pues emocionado, volvemos a ganar y además peleando muy bien ahí hasta la tercera cebada con Zumaya, y hemos hecho un último largo espectacular, ¿no? Como nos pasó el pasado fin de semana, el domingo en la Bahía, ¿no? Pues muy contento porque esto reafirma lo que hicimos el fin de semana pasado, de que no fue una chamba, ¿no? De que estamos ahí y que lo estamos haciendo bien. Y bueno, felicitar a los chavales, al patrón y a todo el club en general, todos los que hemos venido aquí. ¿Te emocionado? Te vemos muy emocionado. ¿Por qué tanta emoción, Aitor? El fin de pasado ya lo lograbais. ¿Qué tiene de especial esta bandera? Que te vemos casi llorar. No, pero no es el hecho de ganar esta bandera. Es el tiempo que llevamos aquí, ¿no? Y las hostias que nos han dado, pero bueno. Ahora hay que disfrutar. Pues disfruta, Aitor, te dejamos disfrutar, emocionarte. Os lo merecéis hoy, lo habéis luchado con uñas y dientes hasta el último largo, así que enhorabuena. Eskerrik asko. Nos vemos a la siguiente. Nos vemos, a disfrutar, Aitor. Mila esker gurekin egoteagatik. Hor Aitor Mojas, Deustuko presidente. Amalkoen artean oso emozionatuta por las hostias que nos han dado, esaten zuen Aitor Mojasek. Beraz, ordoa, bigarren denboraldiko bigarren bandera tomateraren txat. Eta hor ditugu ja zailkapen orokorreko denborak. Deusto lehenengo 20 minutu 44 segundu eta 78 euneko. Zumaia bigarren 20 minutu 51 segundu eta 60 euneko. Zarautz enbata hirugarrena 21 minutu eta 77 euneko. Kai Kulau garren 21 minutu 19 segundu eta 22 euneko. Pedreña 21, 25, 24, Hondarribia 21, 21, 25, San Pedro 21 minutu 23 segundu eta 23 euneko. 21, 21, 27, parkatu 21, 27, 29 Astilleroen txat. Lapurdi 21, 21, 27, Ibaika 21, 22 eta 86, Arkote 21, 89 eta 25, eta azkenengo Orio 22, 25, 83. Eta garaietatik garaituetara pasatzen dugu. Iñaki Etxeberria, Telmodeuneko kidea. Beno, Iñaki, nola bizi izan duzu estropada? Nervio askokin azkenin, bukaera arte hortxe ongea, eta bueno, azkenengo largon juntzaigu, baina bueno, behintzet beste taldie ire Deustu eta Zarautzei arpei eman lehik eula erakutsi zenakin, guztua egile esan da. Beno, estropada polita izan da, hor gertu ibilizarie, eta hori, azken luzeko gauza bat, beno, urrengo estropadarako badakizue, azken luze hori. Bai, hori da. Azkenien faktore asko daude ikustenena, kalie, aizie, korrientik, eta bueno, edo zer gertaleike, gaurkuen Deustok irabazi du, baina bueno, urrengoako prestako geha, eta listo. Ze zapore usten dizu estropadak? Azkenen estropada polita, baina bigarrenak gazi gozo bat izan daiteke? Bai, nik usteet mutile lan hona egiten nahi diela, hirugarrengo jardunaldile da, gaurre bigarren egin deu, hortxe da hola garbi gaude, eta aurrea bira, lanin jarraitzi besteik ez da. Zorterik onena eta mi esker gonena batogatik. Eskerrik asko. Eta dana prest, ja tomaterak bandera hori jaso esan, bien arteko Aitor Mojasen eta Iñaki Etxerriaren arteko besarkada
estua egon da, ikusi ezen arren egon da, ziurtatzen dugu. Eta gaurko zailkapena, Deusto lehenengo, Zumaia bigarren, Zarautz hirugarren, Kaiku laugarren, lehenengo txanda horretan egindako denborarekin, Pedreña bosgarren, zigarren Hondarribia zazpigarren, San Pedro hor ikusten dugu, zortzigarren Astillero, bederatzigarren Lapurdi, amargarren Ibaika, amaik Arkote eta amabi Orio. Eta hor doa traineru garaia, bai zera, bandera hori hartzera, eta bai! Iker Jimeno, bandera horrekin, besoak gora ere, postasuna tomateraren barruan. Eta adi, hor doazelako, hor postasuna Iker Jimeno, bandera horrekin, besoak gora, ukabilak gora, eta Laister arraunak parkatu, askatu eta gora erakutsiko dituzte zerura, hor Garaie bezala. Presi entzuten da. Ikusten dugu, Ikurriñako Garaileak, eta hemetik aurrera bebai, Maiota, Zarautzetik Deustura pasako da, zorionak. Eta Deusto jarrait izango da oraingo. Orain bai! Arraunak gora! Eta Deusto, Plentziako 37garren Ikurriñako Garaileak, eta RC bateko lider berria. Vemos a la trainera de Deusto. Beraz, mila esker gurekin orain arratsaldean ere egoteagatik, hor tomateraren irudi hau, mila esker gurekin egoteagatik, hurrengora arte eta ondo izan! Si quieres comer diferente, con ingredientes de calidad, Restaurante La Corbata. Menús del día con una amplia variedad de platos y fin de semana. Comidas y cenas para grupos, menús especiales. Desde 2014, platos elaborados con ingredientes de calidad. Estamos abiertos los 7 días de la semana. En Unquera, Fomellida, Gornazo, Saldaña, Castañeda, Eras y Villamuriel. Más información en www.restaurantelacorbata.com. Este es Pablo, financiero de Adamo. Pablo este verano va con Francia, Argentina, Alemania, Turquía, USA. Con España no, Pablo va contra España. Porque si este verano gana España, Adamo da 1 año de fibra gratis a sus clientes. Y Pablo no quiere pensar en eso. Llama gratis al 1600 y cámbiate a Adamo. Que igual paga Pablo. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña, de compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos, de subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano tenemos eventos únicos.
El deporte con mayúsculas está en Cantabria. A veces el mejor regalo es un recuerdo por vivir. Regala Cabárceno. Entradas sin fecha para escapar, descubrir y compartir algo único. Descúbrelo ya en parquedecabárceno.com. Cabárceno apetece. Celebras un nuevo espacio de ocio en Torrelavega, en la calle La Saga Larreta número 21. Ya vais a ver qué instalaciones más espectaculares aquí en Torrelavega. Ya podéis hacer vuestras reservas en la página web celebra.es. Es una instalación que te da muchísimas facilidades, desde cocina, esta zona de barra, y mirar qué zona de comedor más espectacular. Hasta 30 comensales aquí para celebrar cualquier fiesta de cumpleaños, cualquier celebración de adultos con niños. Ya sabéis qué comodidades tiene esta instalación, porque no hay nada mejor que venir a un espacio preparado para la ocasión y sorprender a todos tus invitados. Y mirar esta espectacular zona de adultos para que los mayores también disfrutéis mientras los pequeños se lo están pasando bomba. Hacer vuestra reserva en la página web celebra.es y no os quedéis sin fecha. Si tienes un piso en propiedad y más de 70 años, con la renta vitalicia te dan un dinero extra sin moverte de tu casa. Llama gratis al 91 197 1700.